Gazteleku bat izatekotan asteburu hontan Barakaldoko BEK da topaleku nagusia gazteentzako 6.000 lagun elkartu ditu aurten ere Euskal Encounterren jokuen eta teknologia berrien bueltan 200 gigasegunduko konexioarekin txoratzen. Parte hartzaileen batazbestekoa 27 urte. Segituan egingo dugu bekera. Aurrez gazteago baino gazteagoak aipatuko ditugu, gaztelokaletara joaten direnak alare 15 urte eta 29 urte artekoa dira. Identitate kolektiboen ikertegiak EHUko sailak aztertu du Gasteizen biltoki hauen gaia eta Eusko Ikaskuntzak ekarri digu Amaraunera. Aitziber Salinas, kaixo. Kaixo, egunon. Harritu egin gaitu, 29 urtera arte gazte lokaletara joaten jarraitzeak. Kontua da agian gazte lokaletaz entzun egiten dugula, ez? Bizilagun batek arazoak dituela bestearekin, hitzebak badakit zer, beste iloba ari dela lokal bat begiratzen edo badaukatela, baina ez dakigu benetan zer dagoen gazte lokal hoietan, ez zer gertatzen den, eta horregatik da agian hain interesgarri, horregatik egiten du hain interesgarri, ikerketa honek, Diego Carballok eta Maria Martinezek egindako lana da, Eusko Ikaskuntzako hiri antropologia jardunaldietan aurkeztu zen, eta Eusko Newsen dago argitaratuta, baina hoberena... Bai, berari galdetza izango da, Diego Carbajo, soziologoari. Kaixo, Diego? Opa, egunon. Zer moduz? Ondo. Bai, esaten ari ginen 29 urtera arte, asko luzatzen ari ote den gaztearoa. Bai, bueno, guk ikerketan erabili gendun kategoria hori, baina ziurazko 29 urtetik gora egongo direla bai partaideak alako lokaletan eta lonjetan bai. Eta 13 urtekoak ere bai, ez? Eta 13 urtekoak bai, karo. Zer da, Diego, zertaz ari gara lokaletaz ari garenean? Lokal, lonja, bildgune bat badira, baina 13 urteko gazteak biltzen diren lokala, edo 29koa oso desberdina izango da, ezta? Bai, claro, eta funtzio desberdinak betetzen dituzte. Alde batetik eta hori eta definizio oso basiko bezala esan dezakegu dela espazio fisiko eta simboliko bat. Eta espazio fisiko eta simboliko horretan garaiaren arabera egungo gazteek hainbat praktika eramaten dituzte aurrera. 13ko gaztetxoen artean seguruenik izango da alako refugio moduko bat edo... PlayStationean jolasteko igual... Bai, edo helduen begiradatikat holan gauzak egiteko espazio modura, ez? 29 urtekoentzat aldiz izango da leku baten non elkarrekin elkartu, era ekonomiko batean alako aisialdi eta kontsumo praktika aurrera eramatea. Funtsean betetzen duten funtzioa da elkarrekin egoteko grin hori betetzea. Joango gara aletzen eta xeago esate, baina aste hontan zoritxarraz aipatu dugu komunikabideetan Bianako gazteen lokala, izan ere herriko festetan balinarekin perdigoia bota eta 15 urteko gaztea hilda. Gero udalak esan du istripu izan dela, garbi daukatela hori, baita familiak ere, baina 2 gazte inputatu dituzte nahi gabeko homizidioagatik. Ez dakit, horren inguruan oso sonatua izan zan bebai orain dela pare bat urte edo hiru Elorrion gertatutakoa bebai. Honen inguruan ez dakit oso ondo zer esan, Bianako gertaerari dagokiola, holan ez lokal edo bajera batetik bai gertatu daiteken zerbait dala. Orduan zentzu hortan ez dakit erantzunkizuna inbatean izango da hori nork saldu egiten dien alako pizgailu edo petardoren bat alako gaztei. Baina funtsean nik ez nuke esango lonjen arazo bat denik. Eta bai noski lonja eta lokaletan arazoak ematen dira, zeren askotan egitura ez dago ondo eta ez dakite ez da segurtasun minimo aurrera eraman da eta zentzu hortan bai egin alko litzatekela alako lan pedagogiko bat edo. Pedagogikoa baina ez arautzekoa, Diego? Ez dakit, nik esango nuke pedagogikoa gehiago. Hemen asko dakigu arauei buruz eta badakigu zenbat eta arau gehiago, askotan asuntoa kareta gehiago okertzen direla. Nere ustez, hori bai lan pedagogikoa, bai gurasoekin, eta batez ere gazteekin oso garrantzitsua litzateke horrelako gertaerak ekiditeko.
Gazte hauek, Diego, ezaugarri bereziak dituzte, edo zeren arabera zergatik hartzen du kuadrilla batek lokal bat eta beste batek ez? Hor ja... Edo denek nahi lukete eta ezin dute. Seguruenik hori denek nahiko lukete euren hori ez, helduen begiradatikat ez, esaterako gaztelekuek duten arazoa da beti dagola norbait zaintzen, edo zer egiten duten behatzen ez, hori, zentzu hortan, bai. Bilatuko dituzte horrelako espazioak, ez? Zuek aztertu dituzue baita ere, ingurumarian zerk eragin duen fenomeno honen buma, ezta? Bai. Dela kalean edan ezina, tabakoaren debekua, gauza hori guztiek ze pixu izan duten? Bai, hainbat faktore holan estruktural identifikatu ditugu, eta euren artean egongo litzateke, hori ez, alde batetik aipatu dugun gaztaroaren luzapen hau, beste batetik ezaugarri kultural bereziak, esaterako kuadrillaren figura edo kuadrillaren instituzio kulturala, beste batetik eraldaketa urbanoak biogunean da, hori ez, nola krisia dela medio eta zentru komertzialak direla medio, kaletako hainbat lokal ustu egin dira ez, da orduan halako erabilera berri bat ematen ari zaie, gazten lokalen bitartez. Halako beste arrazoi bat izango litzateke, klima, ez? Hotza, euria. Andaluzian ondartzarekin nahikoa dutela, ez? Edo horriko plazan. Esaterako, baina adibidez, Espainian edo Andaluzian edo hainbat eta hegoalderago ikusten da nola botelloia asko sageriagoa den, ez? Hemen botelloia egiten da, baina lokalaren barruan. Eta zentzu hortan, lokalak asko ditu elkarte gastronomikoarekin, ez? Ze lokalean ez da bakarrik edan edo erretzen bakarrik, lokalean jan egiten da, jolastu egiten da, edo bai playarekin, edo bai kartetan, eta hainbat prozesu daude hor, zeinek azaltzen duten, zergatik ematen den hainbeste, eta igual beste leku batzuetan ez hainbeste. Diego, eta horrek etorkizuna baldintzatuko aldu. Ze kuadrillen arteko harremanak ere desberdinak izango dira. Ez dira herriko plazan elkartuko, kuadrilla batek auzo batean du lokala eta beste batek beste batean. Harremanak aldatuko dira? Bueno, nik ez nuke esango, azken finean kuadrillak, naiz eta lokalean denbora sartu, azkenean kalera urteten dira. Eta beste harreman espazio batzuk dituzte, ez? Esaterako kirola, edo lokalean egon ostean, tabernak edo plazak, adibidez, orain udaran, lokalaren erabilera asko murrizten da, bai. Nik ez nuke esango kuadrilla guztiz eraldatuko duela, edo harremantzeko erak aldatuko dituztela. Ez dakit, igual zentzu horretan teknologia berriek bai eragiten dituztela harremantzeko modu berriak edo halakoak, baina lokalen kasuari dagokiola nik ez nuke esango hori lokalak izango direla gure artean harremantzeko aldaketak eragingo dituzten eragileak. Ez dire itxiagoak izango horregatik behintzat, ezta? Hombre, itxiagoak, azkenean kuadrillak harremantzen dira, eta azkenean, lokalen arteko harremanak, nik esango nuke ematen direla. Igual ez dakit, igual arazoa gure begirada ez, azkenean gure begirada izan daiteke arazoa, ez? Egin batean oso nostalgikoak bilakatzen garela guk bizitako alako gaztetasun idiliko edo alako batean, ez dakit. Eta edo zein aldaketa txarragoa irutzen zaigula, ez da? Hori da. Hortazuk ikuste dituzu, horrelako party hibridoak eta batzuk bestera gonbidatu eta alakoak. Hala ere, eta pixkat, fama txar honekin lotuta, zuek aztertu duzue ikerketan, ze pixu daukan, lokalen jabea daukan jarrerak, eta nola saiatzen diren eragozten nolabait gazte hoiei alokatzea lokal hauek. Ze ari zaizkie, gero eta garestiago jartzen? Hombre, asuntoa da, aipatu dugun ideiaren kontura, adibidez Gasteizen, ze Gasteiz da guk aztertutako
esparrua, lokalen, demanda edo eskaria oso altua dela. Eta hein horretan, merkatu ekonomiari, logikari helduta edo ikusten da nola, eskaera handia denez, prezioak handiagotzen direla. Hore bai eragina du, zemotatako, estigmatizazio jasotzen duen, lokalak, ez? Askotan lokala, konfliktuen iturri moduan ikusten da, edo auzokideekin arazoak izateko, aukerak daude, eta hein horretan, mesfidantza handia dago. Eta mesfidantza handia denez, lokalak ez dira hainbeste alokatzen. Hein horretan nik uste pedagogia apur bat eginik eta ikustaraziz, gazteak ez direla salvaje batzuk edo eurekin hitz egin daitekela, eurekin akordietara iritsi daitekela jabetuz, nik uste auzokideekin eta jabeekin eman daitezken konfliktu horiek, hein batean, konpondu daitezkela. Eta nola ikusten dute gurasoek hau guztia, Diego? Orokorrean kezkatuta. Berriro ere ez ezagutza, ez da? Ez ezagutza, eta komunikabideek askotan kaleratzen dituzten, berriei zo eginik, normala da kezkatuak egotea. Adibidez, asko ezagutarazten da edo asko edatzen da, lokal batean, zute bat egon den, berria, ez? Elorrioko aipatu duguna bezala. Ez da inbeste, berririk egiten, ikusi, ez dakiz herritan, heldu dira akordio batetara udaletxekoekin, alako tailer berezi batzuk egiteko, lokalen minimo edo segurtasun minimo batzuk adosteko, ez? Horrelako berriak adibidez ez dira agertzen, eta askotan igual askoz garrantzitsuagoak dira. Hori bezala egin izan dira, bai, ulertzen da. Hori bezala egin izan dituzte esaterako gazteak modu arduratsuan drogen konsumoaren inguruan jabetzeko eta gazte lokaletara bertara joan da. Alde hortatik, ez dakite, inoiz eskurago lagaztea pilatuta eta euren terrenoan egon ote diren? Bastakiznik, guk dakigun arte, ailaket da diozuen elkarte hau, eta elkarte honek egiten duen lana da, funtzean, eta nik dakidan arte, da alako 3 edo 4 sesio lokal bakoitzean montatu eta hainbat informazio eskaini. Alde batetik, drogen kontsumoak eragin ditzakeen arriskuak epe luzera eta epe motzera. Beste alde batetik, lokalak izan beharko lituzke alako, segurtasun minimoak. Eta azkenik, auzokideekin edo elkarbizitza erraztu ditzaketen alako trukoak edo estrategiak aurrera eramateko. Alako proiektuak eramatea nahiko garestia da, ez? Horrelako programak norbaitek ordaindu beharko ditu, baina ez nik epe luzera horrelako programak alako legislazio estatzaile bat, baino asko onuragarriagoak direla. Bide eraikitzaile hortan ikusten dituzu, ezta? Bai, baina ni 30 urte ditut eta gaztea naiz. Pasa zara ja, bataz bestekotik. Orduan, nire posizioa bai. Eta baduzu lokala, Diego? Baduzu lokala? Garajea. Ez da lokala, ez. Bere garaian pasatu nitun ordu asko nire lagun baten lokal batean, baina berez gure kuadrillako ez dugu izan. Beraz, ikertuta, aztertuta, eta ezakit, irizpide batzuk mahai gainean jarrita, zure ustez, Diego, oso valorazio baikorra egiten duzu, ezta? Hombre, baikorra egin behar dut, zeren oso ezezkorra dagoen estigma. Kritikatzeko hainbat puntu daude, baina orotara nik esango nuke zeozer positiboa dela. Eta interbentzio minimo batzuekin, ez dut esan nahi interbentzionismo alako masibo batean
erori behar garenik, baina interbentzio puntual batzuekin, hola, nik uste, hiritartasunaren eta parte hartze politikoaren inguruan, edo herriko jaien hori parte hartzea areagotzeko eta hori badirela espazio batzuk, hainbat aukera ebai eskitzen dituztela. Eta ez direla soilik arazoen iturburu edo. Bistan dago, asko direla, gero eta gehiago direla, pentsa Gasteizen bakarrik, 4.000 gazte elkartze balin badira, gisa hontako lokaletan, ezin da bestaldera begiratuta kontuan hartu behar dira elkarbizitza eta gainontzeko guztiak ere ekitzeko, ez? Hori da. Bai, elkarbizitzarena nik uste basikoa dela, eta zein leku hobeagoa horrelako leku esperimentaletan, heldutasunerako bidean dauden gaztetxo hauek, euren lehenengo erantzunkizunak hor hartzea, bai eurekiko, bai auzokidenkiko, eta euren hiritartasunaren inguruan da, egun hainbeste politika parte hartzaileari buruz hitz egiten den garaiontan, eta hola, nik uste garrantzitsua izan daitekeela, edo gutxienez ez hain begirada eskorrarekin hurbiltzea fenomeno honi. Ez du gazte lokal baten erabiltzaile ohi batek bakarrik esaten, baizik eta Diego Carbajo soziologoa da, eta lokalez lokal ibili da azterketa egiten. Estimatze izugu, argazki hau osatzen lagundu izana eta ikuspegia pixka zabaltzen ere bai. Eskerrik asko. Zuei ikuspegia irekitzeagatik bai. Eta Itziber Salinas jarraituko dugu beste gai batekin. Urren arte. Vale, agur.